Ikusi dugu grabelein gainetik e, pasatzen Davidi Formolo lasterketa buruan eta atzetik bigarren talde horretan berrogeita mar segundura jarri direnak denborak itzi delako David e, fórmula e, denborak konparatuta hor irugarren taldean rengo ebene poel minututa 6 segundura pasatu da eta orain ba, zelkapen nagusia horrela geratu eskero Daniel Felipe Martínez entzat izango zen maiot horia rengo ebene poel amazazpi segundura Jon Izagirre podiune izango zen, emeretzi segundura, beraz, e, ikusiko dugu, ea gai diren e, ritmo hori mantentzen, eta ikusiko dugu, ea John Izagirre podionean, ikusteko aukera izango dugun, gaurko eta urtengo podium honetan, eh? Krisialdi txiki bat ikusi diogu, peio bilbauri ere, sufritzen, krabelin gainera etorri denean, baina... <laughs>